Artefaktu literarioi buruz gogoeta egingo da. Artefaktu literarioak gustoko ditugu guk artefaktuan, bada. Gogoetak, mosaiko bat, teselak, saiakera liburu bat. Ne, gero eta gagoia gustatzen zait, gora bera laburrekin mosaikoak gozatzea. Alegia osotasun babilatzea, baina puskekin bizitza ere neurri handi batean eta memoria ere neurri handi batean. Memoria daukagu, baina puskak dira, zati txikiaz dira, teselak dira, eta gero horrekin osatzen dugu gauza pila bat geratu zaigu bidean, ahaztu duguna, edo ahaztu nahi izan duguna, edo da halakoa, baina geratzen zaiguna da hori, ez? Eta geratzen zaidanari buruzko hori hausnaketak eta dira liburuan biltzen ditudanak. Esperientzi propioak, ideia propioak, eta baita ere, nereak ez diren ideiak, zen nereak ere egina baditut, eta denok nolabait kultura hori ere bada, beste batzuk ere dutena, gure egiten dugu, eta aurrera egiten baldin badugu, hain zuzen ere da, kultura hori transmititu zaigulako, eta geu, idazle moduan, baita ere, kultura hori transmititzen alegintzen gera. Nerea bakarrik ganez dena, baizik eta guztiona dena. Eraikitzen, zenbat urte, Angel Zeu, sortze lanak egiten, eta Euskal Herrian momentu honetan, ibilbide luzenetako eta oparronetako bat duen idazlea zaitugu. Denetarik egin da? Bueno, denetarik ez, poesia ez dut egin. Poesia egin nuen gazetan, baina gaztelaniaz, eta ez du sekula santan lortu, gero, euskaraz egiterakoan nire ahotsekan sentitzen, ez dakit hor zeikusi izango duen horrekin, nik uste dut baietz baduela. Baina, novela, narrazioa, saiakera, aurrentzat, gazteentzat. Hori da, bai, hainbat eta hainbat gauza ezatu ditut. Probatu ditut, gero gidoigintzan eta horrelakoetan ere bai, eta kazetaritzan, eta nolabait disiplina askoretan. Eta naiz eta kazetaritza izan eta edo aurren literaturan jardun beti gauzak aldan ederren egiten saiatuta. Alegia hizkuntza arte eta artefaktu gisa erabiltzeko asmoarekin. Edertasun hori, ze garrantzitsua literaturan. Edukia, edertasun horrekin eta hitzekin ondo uztartuta ez badoa, egiten duzu gogoeta hori bebai, zerbait faltatuko zaio. Horri buruzko gogoeta egingo dugu, bestak beste gonbidatu ere izango dugulako, nor gaurko saioan, Angel? Bai, Idoia Santa Maria. Eta denok ezagutzen dugu itzultzaile gisa. Eta, bat gatoz elkarrekin, da hori hizketan jardun gara, hortaz hizketan jardun gara ona etorri baino lehenago. Beti daukagula joera, itzulpengintza eta literatura, bi elementu desberdinak balira bezala, eta biak literatura dira. Zorionez, itzulpengintza ekartzen ari zaigu oso literatura ona euskerara, eta euskeraz idazten dugunontzat literatura badaukagu, euskal idazleen izenik ez daramaten askoren lanak ere. Eta nik konsideratzen dut, 19. mendeko adibidez euskal idazlerik onena, Dibuazant. Eta ark zeitzuliko eta itzuli zuen Telemako. Liburu klasiko, guztiz klasiko bat. Eta 19. mendeko euskal literatura ederrenetako bat dago liburu horretan. Hori bezain simplea da, eta zenbat kostatzen zaigun, eta beti bere izten gauza bat eta bestea. Idazten duenak, ideiak, metaforak, istorioak birziklatzen ditu. Ez da aski, oroitzapen propioak birziklatu gabe, ez dago idazlerik. Angel, ideiak, obsesioak, jakin nahiak, bildu dituzu, liburuan? Bai, eta oroitzapena eta irakurketak, eta irakurketen oroitzapenak. Eta hainbat materialekin, momentu hortan, etortze zitzaizkidan eta kezkatzen induten edo apuntatutan euskan kontak ez. Azkenean, neurri handi batean, da hainbat irakurketen eta urte batzutan jasotzen joaten zeran gauzen bilketa bat eta horien ordenamentu bat.
idaztea bezain, eta polita dan hitza, baina interesgarria da gero material guzti hori nola organizatu. Ze oso material desberdina da, askotarikoa da, eta gero horren ordenamendua da baita ere, ja bigarren idazkuntzaren ondoren, bigarren lana. Eta hori, arkitektura hori, artefakto hori osatzea, importante iruditzen zait. Badaukalako, hasieratik amaierara esaten gabiltzena, gai askori buruz, iragana, gaur eguna, etorkizunari buruzko gogoetak, eta esan dakue, ere ezberdinetara, atal ezberdinetan landuta, horrelako ideiak, bata besti natzien datozenak, oso ondo, irakur terrez egiten dena, nahiz eta oso, askotan gai potoloi buruz aritu bai. Nolabait, nik momentu batean baino gehiagotan izan nuen irudi bat, eta da itsasoaren aulatuarena. Eta aulatua etortzen da, eramaten du hondar pixka bat, etortzen danien ekartzen du, eramaten du, eta beti hondar desberdina da, baina hondar bera. Eta itsasoa bera ere, ura ere bai, balerrik esate zuen bezala, itsasoa ere, beti berdina da, baina beti desberdina, beti bera da, beti desberdina da, eta orduan, mosaiko batean, elementu desberdinen osatuko batean, gauza berbera gertatzen da, mosaikoa bat da, baina elementu desberdinez osatu eta segun begira da nora joate zaizun, mosaikoa ere aldatzen dihoa. Buruan dagoena eta papelean dagoena be? Ezberdina da, egiten duzu gogoeta hori bebai, ez da? Idazleak buruan daukana, ez da, emaitzarekin bat etortzen, bai, ikasten da, hori be? Bai, batzuetan ez, batzuetan iruditzen zaizu buruan zeneukana asko zer ditziratxoa zela papelean jartzen dezuna baino, eta beste batzuetan berriz, lan pixka bat egiten duzu, burura etor zaizun arruntasunari, beste maila bat emateko. Eta orduan ez da beti gauza bere izaten aldaketak, modu batekoak edo bestekoak izan liteke. Behatxulotik begiratuta, egunerokotasun horretatik, esan dugu, zer eskaini publikoari? Hori ere, hitz egiten dalako hemen, zeure gogoetak geuri erakutsi, badakizu bestalde horretan baten bat dauela, behatxulo hori eta egunerokotasun hori nola proiektatu, kanpora begira, hain barruko kontuekin? Bueno, behar bada gertaliteke, liburuan egotea alako mezu subliminal bat. Eta da, begirada zaindu beharra. Edo zaindu beharra, edo begiradaren importantzia. Mundua ez da zerbait abstraktua, mundua da gure begiradaren araberakoa. Eta gure begiradak egin dezake mundu ederragoa, edo zatarragoa, edo eraman gaitzagoa. Eta ni saiatzen naiz, mundua berez ez dala ez txar eta ez on, baizik eta guk egiten dugula txar eta on. Eta aldan neurrian mundua dan baino hobeago egiten saiatzea. Eta hori idazle batek bere begiradaren bidez egiten du. Eta saiatzen da, beha ikusten ari dena, ikusten duen ederra eskintzen, eta ikusten duen itxusi hori markatzen. Bueno, azkenian artea neurgandi batean hori xa. Begirada hori, iluntasunien tarteka, ipurtargi betarrapatzeko? Bai, desagertu zitzaizkigun guztiak, eta agertu zitzaizkigunean, noiz eta momenturik, bizitzako momenturik txarrenean, bizitza sozial zerak momenturik txarrenean, pandemia baten erdian, nun, aspalditikan ikusten ez genituen ipurtargiak, agertu egin zitzaizkigun, ez? Eta agertu zitzaizkigun, hain ere, ja airea asko zer garbiagoa zerrelako, eta argitasuna ere beste bat zelako, eta txoriak kantatzen zuten, eta ipurtargiak ere agertu egin ziren. Eta ipurtargiaren metafora hori, ja praktikoki munduaren hasieratik dago zerak gauez ere argi egiten duen animali efimero bat, egun batetik beste desagertzen dena, eta gainera garai batzutan bakarrikan agertzen dena.
Eta, bueno, liburuan importantea da, zati desente bat eskintzen diot, ipurtargiaren egoerari, ze pandemiatik abiatzen naiz, baina gero ekatzen dizkit hainbat elementu. Eta literatura italiagarekin zer ikusia duten idazleekin, ez? Eta, bueno, ipurtargia, efimerotasuna, danok gera efimeroak, ipurtargia bezala eze. Aukeratu dudan liburua, Jose Azurmendiren Barkamena, kondena, tortura saiakeratxoa da. Liburua 2012an argitaratu zuen, baina 3 hitzaldi ditu oinarri, urte batzuk lehenago eman zituena. Eta interesgarri iruditu zait ekartzea, azken aldian egon diren zenbait polemika medio berritu delako deitu izan zaiona izu ikara moralaren markoa, gure iragan hurbilaz hitz egiteko. Eta liburu honetan, Jose Azurmendik oso ondo aletzen ditu, bai marko horren nondik norakoak, bai oinarri filosofikoak, eta kritikatzen du nahasten direla kontzientziaren maila pertsonala, etikoa eta politikoa. Hortaz, iruditzen zait, liburu egokia dela, bai polemikaren testu inguruan, eta bai handik aurrera ere beste ikuspegi osatuago bat edo problematizatuago bat emateko. Pisua kentzen zaia, gauzei, astronomiari buruz asko ez dakien idazle hau, eta berak dino zientziei buruz asko ez dakil hori ikusi beharko zen, zardade horrek eta azkanin eskarmentu horrek, pisua kentzen dio, gauzei, kokatzeko baliogarria da? Bueno, pisua kentzen du, nolabait, zure buruarekin zintzero zaren neurrian. Hombre, bai, ez zitzan batera dotor ibili. Edo, bueno, ez zitzan batera gaizki ibili, baina benetan zintzeroa baldin bazera egiten duzunean. Eta gero badago beste elementu bat, eta da frenoa baita ere. Zergatikan idatziko dut hori, zerak mina eragingo baldin badut. Orduan, gauza mingarriekin, niretzat mingarria bakarrik bat, niretzat baldin bada, orduan ezakanik bat ere arazorik. Baina ez zer mingarria gertatuko baldin bada beste batentzat, saiatuko naiz hortan ez erortzen. Hala ere, idazleak arriskuak hartu beharko ditu? Bai, noski. Baina arriskua da bere burua jartzen du arriskuan, ez besteena. Hori niretzat, ez dakit, araua da nire zeran. Idazeko garaian, nik nire burua jartzen dut arriskuan, eta arrisku hori gabe, nolabait literatura arrunta hitzaren zentzurit txarrenean egiteko hori da benetako arriskua. Eta zerbait nahi baldin badezu, zentzuduna egin, zerbait nahi baldin badezu, zure garaiarekin bat xamar datorrena, hori, arriskatu egin behar dezu. Hori, Ingeborg Bachmannek garbi esaten du bestela zera dela literatura normal batekin edo halako akordio ekonomiko bat egitea bezalako xea dela. Hori oso inspiragarria. Iruditu zaigu irakurle modun idazliek eskaranak, idazleentzat izango da, aholku ona. Iruditzen zait, ordu lapurra, han eserita dagoen idazlea. Bueno, kasu honetan gizon lasaia esan daitekena, baina arrisku horiek hartzen, ez da? Bere obran etengabe. Bai, nik uste dut, bueno, eta artista sentitzen den bat, edo zen disiplinetan artista sentitzen den bat, bide bat egin nahi baldin badu, ez da konformatzen. Horregatikan, nik uste dut, idazlea, pintoreak, ez dakit zer, zera guztiak esan, eta horregatik ez gerala erretiratzen. Erretiratzen gera, ez gera erretiratzen, hain zuzen, konformez gaudelako egin dugunarekin. Betetzen ez gaituelako eta baita ere konsideratzen dugula, gure irakurleak ere ez ditugula behar adina bezala zaindu. Eta orduan nahi dezu hurrengoarekin, eta hurrengoarekin, eta hurrengoarekin. Eta, bueno, horrelaxe, joaten zaizu bizitza. Konforme ez egon eta gainera, zer egin kontraesanekin?
Bueno, itxaso honetan, dinot, gora eta bera dabilen liburuan, bueno, apurtxuet, zabal eta zeure buruari, bueno, eta geure, besteok irakurtzen dugu, bueno, uzten diogu bai, bueno, evoluzio hori, ez da? Bizitza aurrera doa, eta geure ustez zurrunenak be, bueno, geurekin batera datoz, ez da? Itxaso horretan gora eta bera. Bai, kontraesanak, nik uste gure izaeran kontraesanak gurekin darama deula, ez? Eta kontraesan batzuk handia dira, nolabait gure gora bera etikoarekin zer ikusi dituzten kontraesanak, gure bizitza eramateko modu lasaian edo konprometituan kontraesanak ekartzen dituena, eta nolabait dilema txikiz beteta dago gure bizitza, eta ze esanik ez gero ja gure tragedietan eta tragedia klasikoetan eta antigunaren abezalako zerak etortzen dienen. Baina dilema gogorrak baita ere parekoak ez dire izango antigunarenak, baina antzekoak badira. Eta dilema horietan ere zerak nolabait zuk erabakitzea, hau da, hemendik ez naiz pasako. Onaino bai, baina gehiago ez dut egingo. Edo atzera pauso emango dut. Eta, bueno, horiek ere bizitzak erakutzen dizkitzun bidea dira. Eta bakarrik zaude. Beti dira, oso personalako ezatu konsultatuko dituzu, ez tekizu, baina erabakitzea hartzen dizuna, zu zera. Besteek eta inguruan dituzunek eta ezin dizu deskargatu. Zure erantzunkizuna, besteek ere animatu zaituztelako. Zurea da, hartzen dezun erabakia. Zurea bakarrik. Desertu horretan, gainera. Desertu horretan, danok pasatu gara. Desertu horretatik horri buruzko gogoeta bebai, liburuaren hasieran, desertuan behatxuloa, danok etxien egon gara nien, esan dako, geure buruarekin, geure beldurrekin, momentu baten bebai. Pandemia baten testu inguruan hasita, eta gerra batekin amaituko da. Bueno, azkenien esaten duzulako, liburu amaitu bezain laster, gerra bat hasi. Gerrei buruz, asko berba egiten den arren. Ze testu inguru, ez da? Kuriosa da, ni lehen da bizitako sentipena izan nuena zerak pandemiaren egunean, pandemia hasi zenean eta bakarrik bizi naiz, baina bakartiago, bizi behar horretan, ezaguna egiten zaidak, honetaz idatzi diat, otxopetxen, hori pandemiaz mintzatzen naiz, eta hartaz, noski, nahi ez baduzu ere, pentsatu egin behar duzu idazten ari zeraten ganez. Eta teknikoki, ni pandemiaz banekien, ze gauza desente irakurri nuen horretaz otxopetxe zeratzeko. Baina nekiena teknikoki pandemiaz, eta pixka lentxiago ere, aipatua nuen pandemia bat etorzitekeela, naiz eta hori dana jakin, teorikoki, norberak bizitzen duen arte, orduan, orain badakit teknikoki, eta orain badakit personalki baita ere zer dan pandemia. Eta orduan, pandemiak beste gauza askoren artean, bakardadearen asko zer gehiago ematen du, eta batez ere, eragiten duena pandemia batek, eta uste tontaz oso gutxi hitz egin dela, eta ni dudan nire adinarekin, eta nire alabek duten adinarekin beste modu batera bizita dago, baina da, atzetik datozenen, zu baino gazteagoen, etorkizuna. Honek irauten baldin badu zer gertatuko da, eta kezkak guzti hori, eta nik askotan pentsatzen nuen, zerak hainbat eta hainbat guraso eskolara joan gabe, ez dakiz eta hainbat eta hainbat guraso aurrekin daudenean, zer ezote dute pentsatzen eta zer ezote zaile burutekan pasatzen, ume hauek, 5 urteko, 7-8 urteko ume hauek, Anjolasen etxean, etxetik irten gabe eta ikusten ditunean, eta ze kalkulu egiten ote dituzte etorkizunari buruz. Behin ere ez dakizu ze luzapen izango duen eta zer ekarriko duen egoera horrek.
Hauxe, eskuartean daukadan hau, Balendin Urionaren bizitza. Liburu hau nire Osaba Gotzonek idatzi eban, Gotzon Garitaun handiak, bera ni jaio nintzen urtean hil zan, eta kontatu deustienez, zenik eneban bera ezagutu oso gizon euskaltzalea eta abertzalea amorratua izan zen. Berak egin eban, bere ekarpentsua euskal literaturari, eta liburu hau da euretako bat. Bera ez gendun ezagutu, baina, gauza asko itzi osku zen, eta hoxe da bat, horregatik niretzako balio sentimental handia deko. Fernando Pessoaren O Mariñeiro, antzerki lana, Joseba Sarrionandiak itzulitakoa, Marinela, ni hor benetan hurbildu egin ninduen Pessoaren lanera, Sarrionandia ezagutzeko ate bat ere izan zen, eta niretzat harribitxia den liburua da. Ez dago liburu bodobila, bilatu dut, matematikekin bate da kodeen liburua, Elujarrek argitaratutatuta. Sherlock Holmes pertsonaia kriptografia aditu bat zen, eta hark Watson doktoreari azaldu bezala, gaiari buruzko monografia xume bat dut idatzia, zeinean 160 zifra aztertzen baititut. Idoia batu zaigu, Angel? Lagun eta zenbat zeuen artien, zenbat kezka partekatuko zen dituzten? Bai, ez dugu elkar ezagutzen aspaldi zerak, hola ez gera aspaldi irakurriz bai, noski, eta gure ezagutzak gehiago da hortikan. Personala baina bai, partekatu ditugu, elkar ezagutzen ez genuenean ere, partekatzen genituen kezka eta pozak. Bai, niretzat ez da nola esan, nik beti esan dute hau beti izaten da, itzultzaile eta idazleen arteko harreman honetan, nik uste itzultzaileok sekulako pagotxa daukagula alde horretatik Angelekin, ez? Broma bat esango, baina hori behin baina gehiagotan itzultzaile elkartean izien, gure artean behin baina gehiagotan egin dugu broma itzultzaileen patroia San Jeronimo da, baina benetan San Angel izan beharko gendukela, inok ez du hitz egin, itzulpen gintzaz, berak hitz egin duen bezala. Hori batetik itzulpen gintzaz, baina bestea da, niretzat nik Angelegandik gehien ikasi dudana da tresnari, alegia hizkuntzari, nola zaindu behar den tresna hori, gero zuk tresna horrekin nahi dezuna egiteko. Tresna horrekin gero balio estetiko izugarria daukan zerbait egiteko ez. Eta nik uste dut inok tresna hori findu baldin badu gure artean bera dala, ez? Eta hori da, nik itzulpen gintzan edo zer gauza itzultzen dudala ere, beti daukat presente, eta hori alaxe da, esan nik nire liburuen errepasoetan, adibidez, nire itzulpenen errepasoetan, beti izaten ditut Angelen liburuak gainean. Beti daukat, nik azpimarratutako gauza horien artean, beti ditut erabili ditzakedan hitzak, erabili ditzakedan formak, erabili ditzakedan dana alakoak ez. Eta uste dut alde horretatik, ez naiz ari hizkuntzaren manejo soila ez besterik gabe. Ari naiz tresna bat ikaragarri menderatzea, gerozuk tresna horrekin, benetan balio estetiko izugarri bat daukan artefaktu bat sortzeko, ez? Eta hori, bai, literaturan, berak sormen aldetik eta bai itzulpen gintzen, hori da pagotxa izugarri bat, ez? Orduan alde horretatik edukian bertan sartu gabe ere, eta edukian gauza asko partekatzen ditut nik berarekin, adibidez saiakeratan eta idatzi ditu hainbat eta hainbat gauzatan guztiz nator berak egiten dituen hausnarketa horiekin, baina horretaz gain, nolabait, nire ustez, tresnari eman dion malgutasuna da itzultzaile guztientzako nire ustez sekulako pagotxa. Bueno, mutil oso normal bat naiz, martutenekoa, hori bai, oso arronago omengoa izateaz, eta horregatik eleberri guztietan beti martuten esaltzen dut, osake, hori batez ere, eta, historia kontatzea gustatzen zaion pertsona bat. Ezin dut erantzun spoilerrik egin gabe, baina, esan dezaket bai, nire lagunek irakurri dutela eta sorpresa handia eraman dutela, osake, ez dut ondo gelditu dela eleberria. Edonora, gainera, nik uste dut oso ondo konponduko ginela, nik sortu dudalako azkenean eta nahiko antzekoa garelako.
Eta zerbait esategatik, bueno, igual munduari bira emango nioke bizikletaz, berarekin. Asko daude. Bat esateagatik Euskalduna Oian Arana, adibidez, asko gustatzen zait bere olerkiak. Eta gero esango nuke ere Fiona Mosley Britaniarra, oso idazle fina da. Nire lagunek esango lukete zientzia fikziozko liburu bat izango litzatekeela, baina, bueno, nik uste dut igual errealitate magikoko bat. The Great Gatsby, Gatsby handia, esango nuke, 17 urterekin irakurri nuen eta idazlea izateko gogoa piztu zidan, osake, bueno, The Great Gatsby. Lasaitasuna. Jendea normalean esaten du ansiedade puntu bat ere ematen diola, baina niri lasaitasuna ematen dit, ez dakit. Historia bat sortzeko gaitasuna transmititzen didalako eta lasaitasuna handia. Eduki egiteko be, bueno, ze bilak eta ze aberatsa esku hartan daukagu liburu hau. Adibidez. Nik uste dut, adibidez bere saiakeretan hori oso nabarmena da, ez? Eta hemen ere bai, ez? Munduko literaturari egiten dizkion referentziak. Hori niretzat izugarri garrantzitsua da. Ez bakarrik munduko literatura nolabait guregana ekartzeko egiten duen ahalegin horregatik, baizik eta nik netzat askotan Angelen liburuak dira besteak beste, liburutegia osatzeko gia izugarri bat. Ze gainera, nik uste dut, estetikoki ere gertatzen zaigu halako gertutasun bat ere badaukagu, ez? Nik nire itzulpenengatik ekialdeko Europarekin badut nolaiteko harreman bat, kasu honetan alemanarekin, nahi honuke hizkuntza eslaviarren bat ere menderatuko banu, baina ez menderatzen. Eta alde horretatik, mundu horretatik datorren literatura asko interesatzen zait. Eta suerte izugarria daukat, ze gainera Angeli ere nolabait mundu, Austria-Hungariako imperio horren inguruko literatura ere asko interesatzen zaio eta referentzia asko ematen ditu, ez? Askotan nik ezagutzen ez ditudanak. Orduan, nire ustez niretzako da simbiosi perfektua, ez? Eda batetik ekartzea eta literarioki ekartzea munduko aipamen hori, eta gero gainea informazio iturri paregabea, ez, alde horretatik. Orduan, nire ustez, horrek sekulako ekarria egiten dio euskal literaturari, ez bakarrik itzulpengintzari, baizik eta hain zuzen ere beti aipatzen den dikotomia, nire ustez gero eta absurdoago hori, ez, sorkuntza eta itzulpengintzaren artean, nik uste dut inok garbi utzi baldin badu horren absurdoa, Angelen lana dela, ez? Hain zuzen ere berak nola integratzen duen bere literaturan, munduko literatura, ez, erreferentzia horiek guztiak, ez? Eta horiek guztiak eman dizkigu euskeraz, erreferentzia universal hori eukitzeko, ez? Bi galdera baten, honekin lotuta, irakurle izatearena, suposatzen dut, bai idazle, bai itzultzaile izateko irakurle izatearena, ze gogo eta ederrak egiten diren, geuk irakurle moduan be, konpartitzen da sentitzen duguna, irakurle izatea, Angel, aberastasun horretan, eta hitza. Berba esan, hitza esan, eta etengabeko bilaketa hori. Bai, irakurlea neurri handi batean, irakurketarik gabe ez dago idazlerik eta ez dago itzultzailerik. Baina irakurketa egiteko garaian, baita ere, ez justu ze kontatzen den bakarrik, baizik eta nola esana dagoen. Eta nola esana dagoen, ze beti dalako, gero zurea ere mejoratzen joateko. Eta berdin da, irakurlea, idazlea den edo ez den idazlea. Eta hitzak misterio batzuk dira. Eta gero nola gertatzen diran zerak ez. Eta nik esango nizuk adibidez, gorrotoa niri, aparte ulergaitza egite zaidan bezala, gorrotoa niretzat, gorrotoak aspergarria behar duela izan guztiz. Osak, denbora guztia zerbait gorrotatzen izan barru gaiztoa daukan, alako pertsona batek eta zera aspergarria behar duen izan horrek ez. Eta joan zan azteko zerak ari nintzen beste gauza batzutarako Telemakorena irakurtzen, eta nun irakurtzen dudan gorrotoarekin eta zerretatean lotutata bat, eta
aburrimiento. Da, aburrimiento betez, euskara garaiatako zeratan, aburrimiento da, aborrecer, gorrotoaren adiera da. Eta orduan nik esaten dut, balalit, ze gauza edera, ez? Eta orduan, azten zera hitzekin, ez da jolasa bakarrik amizek, eta azten zera loturak eta egiten, eta ni pentsatzen dut, zera batek, pintore batek, beti ohitu da, pintura klase batzuk egiten da, alako batean kombinazio bat egiten du, eta inoz gertatu etzaion gauza bat gertatzen zaio, ez? Eta hitzarekin ere gauza berdintxua gertatzen da. Eta orduan, niretzat neurri batean jolas bat ere bada. Eta nik uste dut, umeentzat asko idatzi dudala, nik ere divertitzeagatik. Eta gau, nola helduentzat ezin dituzu, nolako gozak egin, porque gau, soserioa geha, eta orduan, zerak tonteritzat hartzen ditugun, eta gauza serioak egin behar ditugun, orduan umeek asko zer gehiago pertsiatzen dituzte horlako gauzak. Hizkuntza bere, kaleekin, bere plazekin, bere arkitektura horrekin guztiarekin, maisu bat, Angel Lertxundi. Bai, alaxe da, ez. Nik uste dut, zuk, aizkotan aipatzen da baita ere, eta lehen pixka bat zeharka ere aipatu dugu, ez. Angelen liburuak oso landuak daude beti, baina hala ere, batek beti dauka inpresioa oso errez irakurtzen ditula, ez. Eta erreztasun hori ez da erreztasun ala moduzko bat. Erreztasun hori oso ondo pentsatua dago. Eta erreztasun hori, sensazio hori daukagu irakurlea ezela, baina zuzen ere, andamioa oso ona dalako. Bestela ez dago erreztasunek, bestela denbora guztian ikiko genduke trabaren edo zapatean sartzen den harriko iskorraren sensazioa. Alegia, erreztasun hori oso zaila da lortzen. Erreztasun hori lortzeko, besteak beste, tresna asko findu behar da, eta bestetik, esan nahi bezun hori esateko nuski andamio antalatu behar zu. Orduan, askotan errezena ematen duena, edo irakurketa erreza ematen duena, da benetan oso landua dagoelako hori lortzeko. Eta nik uste dut, Angelen lanetan andamioa ez da ikusten, eta ez da ikusi behar, baina hor dago. Eta horrek egiten du, nik uste dut, besteak beste bere lana ere hain baliotsua, alde guztietatik. Orduan, zuk esaten zen duna bestalde arkitekturarena eta hitzak, zarrak, berriak eta bar, hor badago lehenzuk Bachmann aipatu duzu. Bachmannek badu hizkuntzari buruzko nire ustez beste gogoeta oso polit bat, eta esaten du berak, nolabait konparatzen du hizkuntza hiri batekin, eta esaten du hizkuntza, lehendabizi nolabait muinean daukagula alde zarra, eta hor ditugu tradizioarekin lotutako hainbat eta hainbat hitz, hainbat esamolde, hainbat modu, eta gero ditugu aldiriak, eta pixkanaka, eta garajeak, eta karreterak, eta berak esaten du aldiri horiek batzutan ez dira alde zarra bezain politak. Baina hala ere, hiriak hiri izateko denak behar ditu. Behar du alde zarra eta behar ditu aldiriak. Eta horrela osatzen da uste neurri batean hizkuntza ere. Dena behar dugu tradizioa hor dago eta horretarako dago. Eta hori ondo ezagutu behar da, hori da kontua. Hori ondo ezagutu behar da, gero zuk horrekin nahi dezuna egiteko. Balio estetiko zuk ikusiko dezu zer egiten dezun. Baina beti ere alde biak dira nahi eta nahi ezkoak zuk osatu nahi ezun artefaktu horretarako. Neri beti iruditu zait oso simil polita dela hizkuntza hiri batekin konparatzearena. Nolabait badagor zerbait antzeko egiten dituna. Guztet, Angelen lanetan badago hortik asko. Tradizioa oso ondo ezagutu, gero zuk zure garaiarekin guztiz lotua dagoen artefaktu bat egiteko. Guztet hori
horrela esan da ematen du oso gauza simplea da, baina hori da benetan oso gauza komplikatua eta lan handia eskatzen duena. Leak ez du bera bizi den herri txikiaz gain ezer ezagutu. Gizon arrotz batekin egin du topo eta bere beldurrak eta ametsak kontatzeko aprobetxatu du. Bitartean, bere bizitzaren hutsune ezezagunak betetzeko aukera izango dugu irakurleok. Babes espazioak, sentimenduak, pertsonaiak bidaian, mugimenduan. Zerk egiten du gertakari bat berezi? Iraganeko sentimenduak, lekuak, loturak, itzultzeko aukera balego, ahalegina egingo zenuke? Izenburuak dioen bezala, Jacquelinek bere eguneroko kezkak islatzen ditu koaderno txiki honetan. Planeta honetatik aldentzea eta bere benetako etxea ezagutzea du helburu. Nolakoa izango da neskatxa honen bidaia? Eguzki denean ederki, euria denean aterki.